Egun, Nafarroan, EPPKko 19 kide daude. Eta zorionez, 19 preso hauetatik, erdiak egunerokoa kalean ematen du. Erregimen irekian. 3 presona par 2024an eskuratu zuten baldintzapeko askatasuna. Eta beste 3 presok 2025an. Osotara, 6 presona par daudelarik baldintzapeko askatasunean egun. Eta beste 4 preso 3. graduan daude. Hasieran, aste barruan lotara bueltatu behar ziren espetxe. Baina orain, bitarteko telematikoak onartu eta egunero etxean lo egin dezake. Oraindik espetxean, 2. graduan dirauten 9 presotatik, 5 preso Martuteneko espetxean ari dira zigorra betetzen. Preso bat, Zabaian, eta beste 2 preso Iruñeko espetxean. Eta estatu frantsesean berriz, preso bakarra gelditzen da, Mikel Karrera, berriki bakarrik gelditu dena lanen izango espetxean. Berak eskatua du zigor frantsesak estatu espainolean bete ahal izatea. Baina oraindik estatu frantsesak ez du bere eskaria onartu. Azpimarratzekoa da, 9 preso hauetatik tarte laburrena daramana espetxean dagoeneko 15 urte egin dituela gartzela. Eta gehien eman duenak, Unai Parotek, dagoeneko 35 urte egin ditu espetxean. Zigorrak luzatzen doazen heinean, presoen adina geroz eta nagusiagoa da. Momentu honetan, 19 preso nafarretatik, 5 presok 60 urte baino gehiago dituzte. Eta beste batek 70 urteak bete ditu aurten. Horrenbeste urte kartzelan gainera, osasunean eragin kaltegarria dutela argia da. Eta preso nafarren kasuan, Josetxo Arizkunenena nabarmenduko dugu. Bihotzeko gaixotasun larria duen arren, eta 5 bypass egin bazizkioten ere, ez diote oraindik 3. gradua edo baldintzapeko askatasuna eman nahi izan. Egun, bere osasun arazoak direla eta 1.2 artikuloa aplikatzen zaio, eta astean 4 atera alda espetxetik. Espetxean, 2. graduan dauden preso napar guztiek zigorraren lehenengo laurdena aski betea dute, eta urte pila bat dira zigor parterik jaso ez dutela. Guztiak lanean daude, edota ikasten, eta beste edozein presori bezala, baimenak eman beharko lizkiekete. Baina Iruñeko espetxean adibidez, behin eta berriz ukatzen dizkiete irteera baimenak. Eta beste 3 preso naparrek, momentuz ezin dute bide penitentziarioa arrunta ibili. 40 urte espetxe edo bizi osorako zigorra dutela. Eta 7/2003ko legeak kode penalean ezarritako 78. artikuluaren traba dutela. Baina lanean ari gara guztiei traba horiek altxatu eta dagozkien eskubideak bermatzeko. Eta espero dezagun, berandu baino lehen, horrela izan dadin. Ezin da gehiago luzatu. Kaixo lagun, horrelako bideoak gustoko badituzu, sostengatu gure lana bazkidetza eginez.